Atxaldean denei, eskerrik asko etortzeagatik. Guretzat plazer handia da hemen egotea, eskerrik asko Antiko kideei ere gonbidapenagatik, eta guretzat plazer bat da liburu hau kaleratu ostean ere espazioak edukitzea aurkezteko, kontatzeko, eta uste dut gai nahiko berria dela euskeraz eta formatu honetan. Orduan horrelako espazioak hartu ahal izatea gure burua aurkezteko oso pozgarria da. Lehenengo hori pixkat azaltzean hor garen, ni Maialen naiz, Nortaldeko bozeramailea, eta nor da eragile antiespezista bat, Euskal Herrian lan egiten duena, eta duela 5 urte baina gehiago jaio zen, eta beti gure helburuen artean izan da antiespezismoa euskaraz egitea eta Euskal Herrian zehar zabaltzea. Azkenean Euskal Herriko panorama antiespezistak suposatzen du herrian herriko tokitan tokiko talde txiki ezberdinak daudela, bakoitza jarduten bere tokitik, bere espazioan, eta ikuste genuen hori ere elkartzea behartzela, bazeuden erraminta batzuk eta jendea koordinatzeko edo biltzeko, baina pixkatara jun nahi genuen eta Euskal Herriko eragile horiek benetan saretzen lagundu eta horretarako ezinbesteko ikuste genuen gauzak elkarrekin egitea. Eta elkarrekin horretatik nor sortu zen eta intentzioa zen ekitaldi handiak edo egitea jendea biltzekoak, urtero azaroak bateko manifestazioa egiten dugun bezala, edo topaketak egin diala formakuntzarako, pixka bat Euskal Herriko antiespezistak biltzeko elkarguneak sortzea. Eta hori hasieran esan duten bezala, eta proiektu honekin lotuz, gure erroa beti izan da, edo muina beti izan da, euskeraz antiespezismoa egin ahal izatea, herriarekin dugun lotura honekin, eta ulertuta gauzak norberak bere lekutik ulertu behar dituela eta bere hizkuntzan, eta horregatik gure pauso eta saiakera guztiak dira antiespezismoa ona ekartzekoa eta gure ikuspuntutik ulertua izatekoa ere bai. Eta horretan jarduten dugu. Proiektu hau ez da egiten dugun lehen liburua, taldea sortu eta gutxira Aterpetuak liburua kaleratzea erabaki genuen, eta hori ere 824 argitaletxearekin elkarlanean izan zen. Orduan, esan dezakegu gure bi proiektu editorialak edo 824 hori esker izan direla, ezagutzen ez duzuen ontzat, da Madrilen eta estatu mailan lan egiten duen eragile bat, eta beraiek helburu bezala daukate antiespezismoa edatzea, zabaltzea eta hortarako medioak jartzea liburu bitartez. Azkenean dauzkagulako plataforma asko, ikusentzunezko gauza asko, sareak eta mila gauza, baina batzuetan ere komeni da lasai eta sakonago barneratzea gauzak. Eta 824-ren lana hori izan da hasi zirenetik, eta zentzu horretan, Aterpetuak proiektuarekin oso pozik geratu ginen, lortu genuelako kaleratzea eta Durangoko azoka batean erakustea duela 5 urte, eta gaur berriro gatoz, beste proiektu batekin, oso ezberdina dena. Lehenengo hura izan zen argazki liburu bat, babeslekuetan gertatzen zena kontatzen zuena, argazkiekin, Tras los murosen proiektu bat zen, oso bisuala, eta lehenengo gure ausardia iritsi zen horraino. Eta orain ikusi dugu askoz sakonago alginela jun, eta zerbait garatuagoa ere itzultzeko aukera bagenula, eta hortarako jende pila eduki dugu laguntzen, ere eskerrak ematen dizkiegula itzultzen eta maketazio eta lan guzti horietan egon diran horiei, eta erabaki genuen buruz, testu liburu baten bila joatea, eta gai konplexuak ere mailan jartzea. Uste dugu antiespezismoan
azkenean borroka motza izan den ainean, edo berria edo gaztea nolabait esateko, herri mugimenduetan, batzutan sakontasuna ere kosta egiten zaigula, eta plataformek askotan ematen dute esloganetarako edo esaldin motzetarako, baina gutxitan egiten da benetako analisi estruktural bat, animalien ingurukoa, sistema honetan duten paperaren ingurukoa, eta hoxe da Goseak akabatuak. Liburu hau, Goseak akabatuak da Bob Torresen liburu bat, 2007an kaleratu zena, eta animalien ekonomia politikoaz hitz egiten du, beraien eskubideen ekonomia politikoaz, eta kontatzen diguna da, nola animaliek hartzen duten parte estruktura eta sistema honetan, Eta azkenean hori da ulertu beharreko oinarrizko zerbait antiespezista den edonorrentzat. Ez dela bakarrik animaliak pizten dizkiguten sentimenduak edo harreman horiek pertsonalki ulertzea, baizik eta erabateratu batean, sistema batean, ze harreman ekonomiko, politiko dauden eta zerk eraman gaituen honaino. Orduan, horregatik egin genuen autua, nahi genuelako zerbait material on bat bilatu, eta Bob Torres topatu genuen. Bob Torres autorea estatubatuarra da, eta irakaslea izan da unibertsitatean, eta kuriosoa da bere perfila, ze bere garaian, berak ikasten zuenean, alde batetik filosofia ikasten zuen, eta bestetik nekazaritza zientziak. Orduan, bi gauzak egin ahala, ezin egon asko sortu zitzaizkion, batez ere, hori berak klase batean buelta ematen ziolako munduari, dena ezbaian jartzen zuen, galdera pila bat egiten zituen, eta bestean aldiz juten zen ikastera nola produzitu efizienteago, nola esplatatu animaliako be, zenbat metro behar zituen behi batek bizitzeko, zenbat bestea, eta konturatzen zen guzti hori zela ikasgai bat edo lortzeko geroz eta etekin hobeak. Hori zirela nekazaritza zientziak, nola superesplotatu produkzioa ahalik eta eraginkorrena izateko. Eta hori zela ikasten ari zena. Eta bi gauza horiek uztartuz egin du lan hau, eta hori kaleratu zenean 824 gaztelerara ekarri zuen, eta guk euskerara ekarri nahi izan dugu, baina egia da Bob Torresi pixka bat galdu diogula, autorea oso ezaguna egin den arren, eta podcast bat zuen arren, eta mugimenduan potente zibilen, oraintxe bertan ez dakigu oso ongi zer gertatu ahal izan zaion, baina pista galduta diogu, baina bere lana hemen gelditzen da gurekin. Orduan, nahi dizuet irakurri norrek liburuari egin dion hitzaurrea, ze uste dut oso ondo biltzen duela edo liburuaren muina. Ez dugu hasteko beste era bat ikusten eskertzearena ez bada. Gure lehenengo proiektu editoriala izan da eta zailtasunak zailtasun hemen duzue lan askoren emaitza. Hasteko eskertu nahiko genuke itzulpen lanean aritu direnei. Zuen lana eta buruhausterik gabe ez ginen hemen egonen. Baina honelako proiektu batean esku eta begi asko egon dira. Gure beste jarduera edo ekintzen kasuan bezala, elkartasunean eta era kolektiboan lan egiten dugulako. Batzuetan motelgoaz, baina zapatistek dioten bezala urrungoa zelako da. Esker bereziak ere 824 argitaletxeari, proiektu hau haiekin partekatu dugulako eta haien itzulpen eta difusio lanak egungo egoera ahalbidetu duelako. Elkarlanean aritu dira azken urteetan liburu hau eta beste 11 liburu itzuli eta zabaltzeko. Hainbat formatuetan, testuak, audioliburuak zabaldu dituzte, tesi antiespezista anitzak, ezagutza eta eztabaida politikoak eskuragarri eginez. Nola ez, eskertzekoa da ere gizakiz besteko animaliekin dugun harremana ikertzea arduratu izana, bizitzari gerra deklaratu dion zibilizazio honetan. Horregatik, Bob Torresen lana funtsezkoa iruditu zaigu. Ekonomia politikoaren ikuspegitik gizakiok gure artean eta gizakiz besteko animaliekin dugun harremana aztertzen duelako. Bere globaltasunean
era sistematiko batean. Hala ere, kontziente gara beste hainbat lan interesgarri badaudela, eta zentzu horretan ulertu behar da gure blogean irakurri ditzazkezuen artikulu, berri, bideo, kronika eta fanzineak. Ideien guda ezinbestekoa iruditzen zaigu. Batez ere, gaur egungo borroketan gizakiz besteko animaliak kontuan hartzeko borroka ekuazioan. Euskal Herria borrokan bizi den herria izan da, inertzia lagungarriak aurkituko ditugu. Baina espezismoa tamalez oso errotua dago, eta ibilbide historikoa eta testuingurua ongi aztertu behar dugu. Horretarako, analisi estruktural eta integralak ezinbestekoak izango dira, baina beti ere ulertuz nolabait osatu gabeak izango direla nahita ez. Bob Torresek sistema kapitalistaren logika aztertzen du liburuan, hainbat pentsalarien ekarpenak kontuan hartuz. Marxen merkantzien fetixizazioaz abiatuta produkzio sistemaren logikatik pasata eta alienazio motak agerian utziz. Gizakiz besteko animalien kategorizazio zehatza proposatzen du. Merkantzia superesplotatuak, ez langileak ez da esklaboak ere. Egunerokotasuneko errealitate eta egoeren analisi interesgarria aurkezten du. Etxekotutako edo produkziorako animaliak alderatuz, dominazio prozesuak azalduz, desnormalizatzeko helburuarekin. Hala ere, 824-ren hitzaurrean aipatzen den moduan, ez ditugu gureak egiten berak aurkezten dituen ideia guztiak. Mugimenduaren nozioa eta ekintza mota batzuen balorazioa besteak beste. Lehen aipatu den moduan, analisiek beti izango dute alderdi osatu gabea edo imperfektua, bai liburu honetan, baina baita talde moduan egiten ditugun irakurketetan ere. Zentzu horretan, kontuan izan testua 2007 urtean idatzi eta testuinguru jakin batean egin zela. Liburu honetan, erantzun unibertsala edo konponbidea bilatzen baduzu ez duzu topatuko. Sistema honen logika ulertu nahian hartu baduzu liburua, orduan erantzun interesgarriak topatuko dituzu dudarik gabe. Askotan uste da antiespezistok arazo guztietarako erantzunak ditugula. Eta ez gara oro jakileak. Ezin diogu eraldaketaren ibilbideari ziurtasun finkoekin ekin. Historiak irakasten duen moduan, halako ziurtasun egoskorrak bide okerretara eraman gaituztelako. Iparra galdu gabe, malguak izan behar gara, eta erantzunak bidean agertuko dira. Hori da izan dezakegun ziurtasun bakarra. Sistema hau eraldatu nahi duen ororentzat zuzenduta dago liburua, zintzotasunez eta humiltasunez. Egoeraren konplexutasunaz jabe gara, eta argi dugu sistema honen eraldaketa ez dela soilik desiratzen dugun zerbait, baizik eta behar materiala. Krisi garai honetan, inoiz baina gehiago, espezismoa eta antropozentrismoa desagerrarazi beharko genituzke. Horrela agertuko baitira praktika eta bizitza askatzaileagoak. Eta bueno, hau da uste dut norrek liburu honengatik sentitzen duena, ez dela hor diogun bezala ez dela erantzun oso bat, ez duela dena argitzen, baina hasi beharreko puntu bat dela, eta ireki behar dugun galdera bat edo eztabaida bat ez. Ere diogu eta argi uzteko liburu honetan zehazki badagoela kapitulo bat mugimenduaren bidea edo ezbaian jartzen duena, ekintza zuzena edo beste mota bateko aktivisten aurka egiten duelako, ez ikuspuntu moral batetik, baizik eta gehiago estrategiaren puntutik, kuestionatzen du zer egin beharko litzaken eta zerrez, eta, irakurketa hori ez dugu berdin egiten, uste dugu ez dela, ez gaudela puntu berdinean, nolabait esateko, baina hala ere, hainbeste ekartzen duela liburu honek, merezi zuela hau argitu eta aurrera jarraitzea. Eta aurrera jarraitzea zergatik, ze liburu hau, hor pintzela batzuk eman dira, baina batez ere oso interesgarria iruditu zaigu Bob Torresek egiten duen irakurketa, animaliek sistema honetan betetzen duten paperaren inguruan, zezakit beste autore batzuk irakurri dituzuen, baina badago iaia kontemporaneoa den beste liburu bat dela Los animales son parte de la clase trabajadora, oraintxe ere 824 argitaletxeak kaleratua duena, eta liburu honetan
egiten den tesia edo da animaliak fortzaturik lan egiten duten ainean dirutruke egin gabe, esklabuak izan daiteken edo ez, baina agentzia duten, beraengatik borrokatzeko, ez? Orduan, eztabaida honen barruan, Jason Rivalek deklaratzen du nolabait, animaliak langile klasekoak izan daitezkela, azkenean badaukate lan egitearen truke jasotzen duten zaintza moduko bat, ez? Eta hor irekitzen da sekulako eztabaida superinteresgarria, gomendatzen dutela liburu hori, ez? Baina, hori, Jason Rivalek animaliak langileak direla defendatzen duen momentuan, Bob Torresek defendatzen duena da animaliak merkantzia superesplotatuak direla. Hori dela batez ere sistema honetan betetzen duten nolabaiteko rola. Dela sistemari indarra egin ezin diotenez animaliek pairatu behar duten egoera bat. Ezin dira antolatu, ezin diote frente egin, langile batek egingo lukeen bezala, antolakuntza bitartez gauzak irauli. Eta, animaliek erresistentzia egiten duten arren, Bob Torresek planteatzen du agian badaudela beste irakurketa batzuk, ez? Eta oso interesgarria da, bai beraiek bien arteko, bai beste autore batzuen erreferentzia bitartez egiten duten lanketa. Eta uste dut eztabaida hau, zuzenki mugimendu antiespezistan sartu beharra dagoela, ez batekin edo bestearekin posizionatzen garelako, baizik eta eztabaida edo elkarrizketa hori bera oso aberatsa delako eta galdera asko pizten dituelako ere ulertzeko animaliek beraien jabei ze etekin mota eta zer resistentzia mota egin aldioten, ez? Eta, zentzu batean badaude iritzi batzuk gureak direnak, beste batzuk ez direnak, baina, desde luego, burua eragiteko oso baliogarri direnak eta horregatik liburu bat ateratzekotan erabaki dugu gure lehena hau izatea, ez. Zatitxo bat irakurriko dizuet liburuarena, Bob Torresen hitzetan uste detelako oso argi azaltzen duela orain kontatutako hau. Eta, a ber... Kapitalismoa hain zuzen, ezinezkoa izango litzake kontsumogai formarik gabe, eta kontsumogaiaren alderdi ideologikoek kapitalarentzat behintzat, beharrezkoa den alienazio bat sortzen dute ekoizleen eta kontsumitzaileen artean. Alienazio horretan bizi gara, gutako asko, pozik bizi ere. Alienazio horrek halaber, urgaltzeko bidea ematen die esplotazio forma askori. Ez ikusiaren egin baitiez aiokegu produkzioak berez dakartzan gizarte harremanetan gertatzen den esplotazioari. Animaliak kontsumogaien ekoizpenaren zirkuitu honetan harrapatuta daude gaur egungo kapitalismoan. Gorputzak eraldatu egin zaizkie denbora eta inbertsio ahalik eta murritzenarekin ahalik eta gehien produziaratzeko. Kontsumogai bilakatzeko prozesu horrek arrasto fisiko sakonak uzten dizkie, eta etxeko animaliak erabat eraldatu ditu. Animaliak ez dira kontsumogaiak, eta jabetza bakarrik, baizik eta baita kontsumogai gehiagoren ekoizle ere, eta zentzu batean, input gordin gisa edo negozioaren eskulan produktibo gisa funtzionatzen dute. Kontsumogai bizi superesplotatuak dira. Hartu txerriak adibide gisa, edo txerrikia industriak dioen bezala. Txerrikumeak erosten dira, baliabideak gehitzen dira, eta bukaerako produktua hiltegira bidaltzen da. Ekoizleak txerrikumearen eta baliabideen truke gutxiago ordaindu badu hiltegirako orduan hartu duen prezioa baino orduan animaliak etekina ateratzeko balio izan du. Era berean, behiak erosten dira, baliabideak gehitzen zaizkie eta esnea ekoizten dute. Esnea garestiago bada, behiak eta tarteko baliabideak baino, ekoizleak kasu honetan baliabide guztiak erosteko gauza izan den pertsonak, dirua egiten du. Animaliak etekinaren helburuetako bitartekoak baino ez dira gaur egungo ekoizpen kapitalistan. Hain berezitasunak, haien ez sufritzeko interesak, haien aske izateko eta munduan izaki gisa bizitzeko desirak, denak azpiratu egiten dira, en masa. Abeltzaintza kapitalaren produkzio helburuen mesedetan. Kontsumogai gisa gainera, animaliak jabeen menpekoak dira.
jendearen edo lege entitateen jabetzakoak dira. Hala nola korporazioenak beste edozein gauzaki bezala. Abeltzainak behiak saleros ditzake, bibisekzioan minbizimo eta jakin batzuk izateko joera duten xaguak erosten dituzte. Eta azuketanik arraza puruko txakurrak eta katuak eros ditzazkegu, nahi izan ez gero. Gutako askorentzat eguneroko kontua dirudi horrek. Hain ohituta gaude animaliak jabetza konsideratzera, ezen gutxitzan pentsatzen baitugu horrek zer nolako ondorioak dituen animalien egoera legal eta sozial horrek. Esate baterako, maskota jabe aperatsu bat banintz, eta hau idatzi bitartean nire oinetan lo daukadan txakurraz nazkatuko banintz, saldu egin halko nuke. Nik bidezkotzat jotako edozein preziotan. Norbait $500 pagatzeko pres balego, legez prezio horrek truke saldu halko nuke. Era berean, albaitariaren gana eraman halko nuke eta eutanasia egin, nahi izan ez gero. Edozein kasutan nire jabetzakoa da, eta gutxi gora bera libre naiz nahi bezala paretik kentzeko. Erabat nire mende dago. Eta uste dut, liburuaren orrialde honek oso ondo definitzen duela animaliai sisteman gertatzen zaiena, ez? Menderatuak daudela guztiz, izakien mesedetara, baina askotan esaten dugula gizakien mesedetara daudela, edozein gizakiren mesedetara egongo balira bezala, eta kontuan izan behar dugula, ez da ala bakarrik nor dagoen menpe, baizik eta nork duen boterea menpekoak eukitzeko, eta nork duen jabetza hori biltzeko ahalmena, ez? Eta uste dut Bob Torresek horre egiten duela bira interesgarria, ez? Ulertzera nondik hasi eta non bukatzen den animalien zapalkuntza, eta ez dela diskriminazio forma bat bakarrik, edo ez dela tratu txar bat bakarrik, baizik eta hartu eman oso luze bat dagoela eta funtzio bat haiena sisteman. Eta, bueno, hola, bukatzen juteko, hau da liburuaz nik uste dut aurkeztu dezakeguna eta norbaitek interesa badauka. Liburua 824 bitartez banatzen da Euskal Herrian zehar, Antin ere badago salgai, eta gomendatzen dizuet benetan horrela sentitu dugulako. Gu ez gara editorial bat 200.000 liburu ateratzen dituena, bat aukeratu behar izan dugu eta hau izan da, orduan hortxe gure gomendioa. Eta, hola, bukaerako txaskarrillo bezala eta badakidalako itzultzaileek asko sufritu dutela. Liburuaren izena, zitzegin nahi dizuet, jakin dezazuen liburuaren izen originala dela Making a Killing, eta Making a Killing inglesez dela nolabait fortuna bat egitea, ez? Dauzka bi aldeak bezala. Hilketa bat egitea, baina fortuna bat egitea ere. Eta, klaro, hori nola ekarri, ez? Eta gaztelerara ekarri zutenean jarri zioten por encima de su cadáver, zela beste esaldi bat hola bakarrik ulertzen zena, eta esan genuen, eta euskerara nola, ez? Eta, huelta askoren ostean, goseak akabatuak izan da izenburua, ze uste dugu ere bi alde horiek erakusten dituela, ez? Nor dagoen akabatua, norbait hilda dagoela, zerbaitek hilda, horiek direla animaliak, eta aldi berean, beste aldean ere gizakiak agian ez ditugula paper guztiak igualak, eta zer den gosea, zer ez, zer den etekinaren bilaketa, hor daudela ere bi aldeak. Eta azkenik esatea oso pozik gaudela, ze liburu hau 2023ko Durangoko azokan kaleratu da, baina ez dugula bakarrik egin dela beste bi libururekin batera, antiespezismoaren inguruan eta euskaraz, piztiak eta zaunk talde antiespezistekin, eta izan dela sekulako ilusioan horrentzat ikustea denak ari garela ekoizten, denok nahi dugula euskaraz aurrera jarraitu, eta gainera igual bapatean izan dela sorpresa, denak genuela antzeko proiektu bat eskuartean eta gure lan guztiak uztartu direla hor azokan, eta orduan urte guztia hau daukagula gure proiektuak kontatzeko eta elkarrera ikitzen jarraitzeko. Eta orduan hori, eskerrak kidei, bai norrekoak, bai ingurukoei, hemen etorri zareten hoi, eta hau posible egin duzuen guztiei. Eskerrik asko.
daki. Galderak badituzue edo zakit, norbait. Kuriositatez, izenburuaren aukeraketa oso nahi dut ez. Nola aukeratu zenuten liburu hori itzultzea? Izan da prozesu luzea, ze, asanbladak aldatzen doaz, pertsona asko sartu irteten dira, gainera gu ere ikasten goaz egin ala, orduan batek irakurtzen du zerbait eta iruditzen zaio munduko liburu honena, eta gero besteak, ez? Orduan, jarri genuen proiektu bezala, 824-rekin lan egin nahi genuela, eta orduan, momentu hortan beraiek zeukaten katalogokin hasi ginen hor irakurketan, ez? Eta era berean ikusten inguruan zer gertatzen zen, edo ze beste liburu kaleratzen ziren, zeintzuk ziren gai hola potenteenak, eta norren erabakia izan zen, apustua izan zen nolabait, sakontzea, oinarriak egitea. Antiespezismoak behartzuela oinarri ideologikoa. Ez bakarrik aurrera jarraitu eta gauza veganoak eta ekitaldiak eta zakitze, eta ere ikasi behar genuela gelditzen oinarriak sendotzen, ikasten eta azkenean balio duela ia honek barne formakuntza bat bezala ere gauza berriak planteatzeko. Eta horregatik hau. Este galderarik? Pues eskerrik asko.